Terminologia gehiena inglesetik dator, zuk pentsa euskaraz ez dela sortu informatika, dana inglesetik datorren zoze dela, orduan, esan deten bezala, fakultatea saiatu da hori dana euskaratzen itzultzen, baina ez bakarrik irakasleek, gu ikasle izan da ere bai saiatu ga pixkatxo bat laguntzen irakasleei hori bultzatzen, ez euskaratzea dana. Eta ibiz itzulitakoa ulertzen da, esan zen, batzutan oso ondo dana itzultzea ez, baina batzutan esaten izan behar da, hizkuntza erabiltzeko da, orduan, ez bada ulertzen. Hitz tekniko asko oso zaila dira euskaratzen, eta gaina gure gizartean hainbeste indar hartu du hitz asko, adibidez selfie hitzak eta holako hitzak euskaratza oso zaila da. Hainbeste indar hartu du gizartean mundu guztiak erabiltzen duen hitz bada, orduan hori euskaratza nik uste alperrikakoa eta dena dela, ze euskaratzen jarrikoa gina igual ez dugu ulertuko. Hombre, demoraren poderioz baliteke igual euskaratzea, ez adibidez tweetak bihurtu dira txio izatea. Batzutan pentsatzen gu euskara ere, ez dala modernoa, ez da hola gauza berrietara egokitzeko moduan, eta nik uste oso aberatza dela, eta gaina badazkabula sortzaile honak ez, beti dakenak hori ideia honen bat, eta txio sortu zuenak bezala, eskatu eskero eta pixkat pentsatu eskero, gertatzen askotan errezenera jotzen dugula, ez, kanpoko hizkuntzatik hartu eta listo. Nik uste dut, alare teknologia berriak gaur egun aukera bat dela, esango nuke euskara teknologian sartzeko, ze nola, teknologia berriak diran, izena jartzeko edo hitz teknikoak jartzeko euskeraz jartzeko aukera ematen dute. Ez da esango nuke duela 100 urteko zer, non ja ingelese sortu zen eta ja barne hartuta dugun. Nik uste dut aukera bat dela euskarari indarra emateko, horreko gauzetan. Nik uste hizketan nahi naiz euskaraz eta tartean sartzen bali eta anglizismo bat ez detela euskaraz hitz egiten utzi behar. Orduan, bestela euskaraz hitz egiten bali madet eta ulertzen baiazu anglizismo hori ez dauketela ezer egin beharrik, ez dauketez euskara pasa beharrik ez ezer. Izenburua jartzakoan edo programen izenak edo antolatzen dugula ekitaldi bat eta dana da inglesez eta emategu modernoa edo erakargarria izateko inglesera jo behar deula eta ez dakit. Gulagoa bezala, ez da, pixka guaiagoa sanatzen dula bezala. Euskara ere erakargarria izan daiteke. Bai, ez dakit, nik uste garrantzitsuena askotan dela inguratzea, naiz eta anglizismo erabili pixkat inguratzea euskeraz. Ikerketek esatute batzutan gazteen artean bultzatu behar dela, ze hor arrisku eremu bat dago, euskara galtzeko edo, eta orduan igual saiakera horitearen nik ez dut gaizki ikusten. Anglizismoak eta ez daudela horren gaizki ikusiak, gero erderakadak, edo espainolez zerbait sartzen badegu ezela, nik dagaten zentzazioa ez da izue. Ni saiatu naiz askotan igual sistema operatibo batzuk edo programa batzuk euskeraz probatzen, baina daude iristen naiz menu batea edo puntu konkretu batera non ni nahi deten eraiketa bat edo funtzio bat erabili, izena o kontzeptua dalako euskeratua edo ez benetan ondo ulertzen eta ez da izena egiten zer dan edo... Informatika fakultaten baita dauzke software guztik euskeraz eta erderaz eta danak euskeraz ondo dare. Adibidez, nik nire mugikorren ez dauket aukera, euskeraz jartzeko. Niretzat euskeraz bizitzia privilegioa da, pentsatzen dakagula kriston aukera, baina nik igual ezautzen dutenia lagunak eta badazkat, euskera egiten ez dutenak eta esaten ez dakizu zer galtzen dezu. Eta nola bizitun euskara?